Geltoki berriaren areto nagusira sartu bezain pronto ageri duen itxura argi eta handiak deitu digu arreta. 1500 metro karratu. Gune honetan izango dira txarteldegiak, itxaroteko aulkiak eta konsignak. Kristalezko aretoa da. Klimatizatuta egongo da eta berrikuntzen artean energia geotermikoa erabiliko dela esan digu arkitekto eta lanen zuzendari izan den Fernando Ruiz de Ozendak. Energía geotérmica, ¿no? Que es un poco obtener el calor del subsuelo de la estación. Energia eraginkorra du helburu. Eguzkiaren energia erabiltzeko hainbat panel ere baditu eraikuntzak eta LED argiztapena. Autobus geltoki batean tabernak ezin hutsik egin. Auzoari begira jarriko dute kasu honetan, auzokidentzat ere zerbitzua emanez eta goialdean jatetxea. Baina autobus geltoki bateko gunerik garrantzitsuenak autobusen aparkalekok dira. Egunero erabiltzeko 21 nasa izango ditu Gasteizkoak eta 4 erreserban. Gune hotza izan ohi da geltokin gunea eta hori saiesteko estalkia olatu itxurakoa eta egur erabilita egin dute. La cubierta se ha tratado con un enlistonado de madera que le confiere, digamos, una calidez y una humanidad. Lurrazpiko aparkaleko ere badu, geltokiko erabiltzaileentzat batetik eta auzotarrentzat bestetik. Egitura amaituta dago, orain zerbitzuak martxan jartzea falta da eta sartu irtenak ere egokitzea. Urtea amaitu aurretik martxan izango da Gasteizko autobus geltoki berria.